Kaixo, Jon! Kaixo, Jeni, guardion. Zemuz! Ondo. Eguraldi ona, Ba. ostirala. Ostirala da. Astelehen goizean baino aldarte hodearekin, ezta? Bai. Jendeak noiz ikusiko duena, baina jakin dezazuen guretzen ostirala dela. Ostirala eta eguraldi ona, orduan... Ezin gehiak jartu. Ezin gehiak jartu. Nik uste pozik egoteko moduan gaudela, ezta? Asteukara atarian, ondo. Jon, txigindu laritza munduan ibilitakoa zera. Bai. Denetik pixka probatu dut. Lehiatzen ere ibili nintzen, gero, denbora gutxian, baina, talde bateko, afizionatu taldeko zuzendari lanetan, zuzendari laguntzaile, ez dakit zuzendari esate igual asko esate izango da. Eta gero, distantzia luzeetan ere ibili nintzen, mendibizikletan ere asko ibili naiz, baina, lehiaketetan eta ez, neure kontura. Eta azken aldi honetan, neure kaxa. Zikloturista moduan, esango dut. Baina, hiru ekipoetan egon zinen. Ni afizionatuetan ibili nintzen, Bizpahiru talde pasatu nituen, eta gero 6 urte egin nituen afizionatu mailan. Egia esan, txirrindularitzan 7 urte egin nituen denera, baina nahiko berandu hasi nintzen lehiatzen. Bai, hasi nintzen 17 urterekin. Normalean, gure adin horretan, elkartzen ginenok juvenil mailan hasi nintzen ni lehiatzen, 2. gortean gainera, eta garai hartan, Azpeiti askoiti inguruan, genin ditzan, ez dakit, 18 lagun ginen taldean, eta ia denak hasita zeuden, 8-9 urterekin edo hasiak zeuden, infantiletan, alebinetan, lehiatzen, eta ni hasi nintzen, 17 urterekin nahiko berandu, garai hartarako, eta gaur egunerako ere berandu. Baina, gero afizionatuetan nituen beste 6 urte, eta gero, zuzendari moduan beste 2 urte, eta arrezkero, neure kaxa, lehiaketa batzuetan parte hartu dut, distantzia luzeko lehiaketa batzuetan. Baina, ez da gehiagila, lehiaketa zalegiare ez naiz. Ez, nahiago dute neure kaxara ibili, neuke egindako ibilbidetan, ez da lehiak gustatzen ez da idalako, baina, ez dut faltan botatzen egia esan gehiagila. Noizean behin igual, probaren zerbait desberdina egite aldera, baina ez naiz, oso lehiaketa zalea ez naiz. Ez duzu behar lehiaren. Ez, batzuk badira igual, ez dakit, motibatzen direnak, lehiaketari gabe, zaila egiten zaienak motibatzeko, ez da, nik ulertzen dut azkenean beraien jarrera, ez da, azkenean egunerokoan lana dela, familia, denbora gutxi izaten da ibiltzeko, eta askotan, sakrifizio handiak egin behar dira denbora ateratzeko, eta orduan, lehiaketa bat helburu moduan jartzeak ematen dizu, halako motivazio pizgarri bat bintzat bada, eta orduan, horrek balio dizu askotan, sakrifizioak egiteko, ezta? Baina, nik momentuz, gehiago edo gutxiago ibiliko naiz, baina, neure kaxara ibilita, nahiago dut helburu moduan, ez dakit, opor batzuk edo ibilbide konkretu bat jarri, eta, hori itera iristen naizen, uda amaitu aurretik, ezta? Pixkat, hori izaten da nire, ez dira. Agian, horrek ez duzan, egingo ez dudanik, agian datoran urtean murgilduko naiz, ez dakit, beste lehiaketa bat egiteko asmotan, baina, momentuz bintzat, lehiaketari gabe ondo. Esan daiteke guzti honen arira, txirrindularitza zuretzat denbora pasabat izan dela. Bai, nik betidanik afizionatu mailan ere lehiatzen ibili nintzenean, lehenbiziko 4 urteetan ikasten aritu nintzen, eta azken 2 urteetan jada lanean hasita nengoen, eta orduan, afizionatu mailan itzuliak lastertzen genituenean, lehiatzen genituenean, lanetik egunak libre eskatu behar nituen, eta orduan, nahiko zaila izaten zen, ez da hori dena puzlearen pista behar bezala jartzea, eta hori izan zen azkenan arrazoi nagusia, gustora aritzen nintzen, lehiatzeari gustatzen zitzean, ez da, baina azkenan lana eta bizikleta dena batera egitea zaila zen, eta onaino iritsi gara, adinare, neukan, 23 urte, eta bat edo beste aukeratu bertzen, da, nik garbi neukan lana zela lehen bizikoa, eta ez niz egia esan damutu, erabaki hortaz. Zenbat dute da egokiena txirrindularitza
azteko, ze esan duzu, 15 urtekin hasi zinela, eta hori behar dutela. Bai, bueno, ni 17rekin hasi nintzen, Bai. baina pentsa, ez da, garai hartan, profesionaletara pasatzeko adin egokitzat hartzen zen, ez da, 22, 23 urte, bez, garai adin ona ari zen garai hartan, baina gaur egun asko aldatu da txirrindularitza, eta gaur egun, onerako edo txarrerako, baina 18-19 urterekin, ja profesionalak ja bat baino gehiago dira. Eta gainera, 19-20 urterekin, ari dira, profesionaletan eta goi mailako lasterketak irabazten. Ez da, orduan, hori lehen pentsa ezina zen. Orain dela 20 urte, 25 urte, 23 urterekin ja, profesionaletan lasterketaren bat irabaztea ere, ja, gauza handia zen. Eta gaur egun ja, 22-23 urterako, ja, ez dut esango, beteranoa, xarra zarenik ez dut esango, baina, bai, ja, 19-20 urte, 21 urterekin ja, hor dabiltza, ja, lehiatzen, eta lasterketa garrantzitsuak irabazten, orduan pentsa, ni 17 urterekin, orduan lehendabiziko aldiz lasterketa zertzen ezagutu nuen, eta gaur egun 17 urterako, jadanik, entrenamentu bereziak, lehiaketak, kanpoan atzerrian lastertzen korritzen dute, orduan, beste garai batean gaude, eta, bueno, ez dakit onerako den, txarrerako den, lehen garai batean, edo oraintsu arte, 35-36 urterekin ere, maila honean aritu izan dira txirrindulariak, baina gaur egun, hain gazterik hasita lehiatzen, lasterketak irabazten, elite mailan 30 urtera iristerako, ja, urte esente pasatuak izango dituzte, eta ikusi egin beharko, ez da oraingo belaunaldi gazte hori, 30 urtera iristen denean, nola egongo dien. Ez bakarrik fisikoki, azkenan fisikoki agian iraun dezakete, baina psikologikoki bizimodu gogorra da, eta hainbeste urte elitean irautea burualdetik nahiko gogorra da. Bai, zaila da, eta ikusiko da, ze noraino iristen diren, nora arte irauten duten. Ulma, Xagobertu eta Bizaki talde. Hori da, 3 talde horiek izan ziren. Aritu zinen, Bai. zelako oroitzapenak dituzu. Oroitzapen oso onak. Azkenean jendea ezagutzen duzu, eta azkenean harreman ona egiten duzu. Gaur egun ere mantentzen dugu harremana, batzuekin badaukat harremana. Onara hori. Duela bizpairu aste, Sagarrotegian Hernaninea Baskaria egin genuen, eta, biziletan ibiltzeko ez gara elkartzen, baina maimuetan eta urtean parrandaren batu beste egiteko elkartzen gara, eta, hori gauza politia da, ezta? Garai hartatik hasi elkarrekin azkenan, denbora asko pasatzen genuen elkarrekin. Entrenatzen ez baldin mazen, lasterketetako egunean, eta azkenan lasterketetan elkarri lagundu beharra tokatzen zen, eta horren nolabaiteko harreman sortzen du txirrindularien artean, eta mantentzen dugu zorionez, ez denekin, normala den moduan, baina batzuekin bai, eta espero dut, maiaren bueltan bada ere, elkartzea, tarteka. Aipatu duzu txirrindularitza denbora pasaba izan dela zuretzat nagusiki. Hobi moduan izan da niretzat. Baina helburu batzuk ere edukiko zenituzez. Nik beti izan dut, erlojuaren aurka ibiltzea ez zait inoiz gustatu izan. Bada jendea, lehen esan dizudan, batzuk lehiaketarekin motibatzen dira, eta beste batzuk lehiaketa ez baldin bada, orduari begira, alako denbora egin dut, alako mendateetan, nire marka jaitsi dut, ez dakit, 5-6 segundotan jaitsi dut, eta alako denbora, alako bataz besteko atera dut, nik esan inoiz ez zait gustatu izan erlojuari begira ibiltzea, eta gaur egun are gutxiago, adinean aurrera noan ala, oraindik ere gutxiago, orduan, nik helburuak jarri izan ditut, baina beti ibilbideari begira. Beti izan naiz, ibilbide goraberatsu gogor bat pentsatu, eta, hori egiteko gai naizen. Eta honan, beti berriz zitzean 8 ordu, 9-10 ordutan egin, baina ibilbide hori hasita bukatu egiteko gai izatea. Helburu moduan nik beti hori jarri izan dut. Batzu badira, etxe ondoko mendate hori, 20 minutu eta pikoan daukate nire marka pertsonala, saiatuko naiz, denbora hori 20 minututik jeisten, edo, ez dakit, hain modan egon den kebrantau esoz proban, ez dakit, 6 ordutik jeisten, 7 edo 8 ordutik jeisten, ez da,
Niri esan inoiz ez nau motibatu horrek, nahiago izan dut proba ibilbide aldetik proba gogor bat aukeratu eta bukatzea. Berdin zait, zenbat denboratan, ezta? Hori izan da nire helburu moduan hori jarri izan dut. Ibilbide gogor bat aukeratu eta behar den denbora hartu, baina jarrai xamarrean ibilbide hori egitea. Ja, eta zer eduki behar da kontuan, edo zure kasuan behintzat, bizikletan ari zabela ibilbide batean. Gauza asko, ez? Azkenean ez da bakarrik pedalai eragitea, baizik zaindu behar da elikadura, hidratazioa. Ni esan nahiko utzi xamarra izan ez alde hortatik, ez? Nik ikusten ditut gaur egun batzuk, ez dakit, ez? Gatzak eta sartzen poteetan, eta, ez dakit, ez horlako gauzekin, edo gelak, barratxo energetikoak. Nik esaten dut ni eskola zaharrekoa naizela, eta nutrizionistek esango dute eskola txarrekoa naizela, ez da? Nik beti goxokiak eta galetak eta horrelako litxarrero xamarra naize gustu aldetik, eta nik horrelako gauzak erabili izan ditut beti, eta horiek erabiltzen ditut gaur egun ere, ez da? Orduan, janari eta edaria bintzat, faltarik ez dadila izan, ibilbide luzeetan, zere gertatu izan zaigu guri, gaua pasatu beharra bizikletan, eta gauez iparraldera pasatu behar izatea, muga pasata, eta Irunen janari pila bat hartu beharra, ze noski, goizeko 3etan, goizeko 5etan, Frantzian ez dago zer irekita, ez da, orduan, noski, gau guztian janaria behar aldin baduzu, hori konton hartu behar duzu. Horra, pixka planifikatza, janaria eta edaria faltarik ez izatea, eta batez ere ni prueba luzteetan disfrutak gozatu. Zan edut, patxada sartu, geldialdeak egin behar direnak egin, jan, edan, hitz egin, kuadrilan badima zabiltzate, hitz egin, eta erlojuari ez begiratu, nik bintzat horrela hartzen dut. Saiatu gozatzen, paisaiak begiratu, nik bintzat argazkiak atera, eta beste filosofia batekin. Ailako probetan nagusiki luzeenetan zenbaiteko denbora ez aldiko gineteke izketan. Parte hartu dut 1200 kilometroko pare bat probetan, eta hor uste dut epea 96 ordu jartzen dute, amaitzeko 96 ordu dituzu, zu nahi duzu moduan kudeatzen duzu zure denbora, nahi baldin duzu gelditu lo egiten, nahi baldin duzu gelditu jaten hemen, han, baina, balditza jartzen dizutena, 96 ordurekin, kontrola itxiko da. Baina, horiek ez dira agian nahin lehiakorrak edo, beste filosofia bat da, ezta? Eta gero, lehiaketa moduan alpetan parte hartu nuen, 500 kilometroa pasatxo edo ziren, eta 5.000 metroko desnivel positiboa zeukan, eta hor 32 ordu zeuden amaitzeko. Ateratzen zinen, eta bereek jartzen zuten, atera ginen uste dut, ostiral guerdiko 12etan edo atera ginen, eta epea zeuden amaitzeko igande arratsaldeko, 8etan edo ja izten zuten helmugako kontrola edo, ezta? Orduan, badira ordutxo batzuk, ezta? Orduan, hor ja lehen esan duena, ez? Janaria eta edaria bermatu behar duzu, saiatu alduzun tokietan erosi edo iturrietan edo ura hartzen. Gero, nik 32 orduko proborratan, 24 ordutan egin nuen, eta ez nuen lorik egin, baina batzuk badira agian 24 ordu aguantatzeko nahiko zailtasun dituztenak, eta agian bizpairu orduko lokuluska bat egin behar dutenak, orduan, pixka eta aldez aurretik gehigir ezin da planifikatu, gero egunak bedere egun guztiak ez direlako berdinak, eta agian uste nuen hau egiteko moduan egon ditzela, eta uste nuen lorik egin gabe pasatuko nuela, baina lo egin beharrean nago, eta agian txokore ematen lo egin behar duzu, eta ezin da gehiagir planifikatu, ez da, dioa moduan, baina idea bat bintzat egin behar duzu, ez, halako lekutan gelituko naiz, edo saiatuko naiz araño iristen, edo helburu txikiak ez da proba horren barruan jartzea, ni uste ondo etortzen dela. Zerauka txeginula ditzak agian beste kirol batek ez duena. Hoxe, ez dakit. Gero esaten dutenean, txirrindula etzela kiroli gogorrena, ez da askotan entzun izan da, eta ez dakit, ez nik, iruditzen zait kirol gogorrak asko daudela. Agian da bat, nik txirrindula itza biziletan iruditzea asko gustatzen zaidalako, eta horregatik, nahiz eta sakrifizio handiak egitea eskatzen duen,
eramangarriagoa da agian, ezta? Baina ez da gini adibidez gimnastak, ezta? Egunero 8 ordu kiroldegi baten barruan entrenatzen, barrak, baloiakin, zintarekin, nire hori oso gogorra egingo litzaidak, ezta? Horren oso profesional bihurtu eta aire kanpoan entrenatu beharrean, kiroldegi batean edo, egunero 7-8 ordu goiz eta arratsalde hor entrenatu behar duzu, edo igeriketan, ezta? Eguna joan, eguna etorri, piztina batean aurrera atzera bueltaka, orduan nire horiek oso gorrak egiten zaizkit. Gero egia da, txirrindularitzak lehiaketa aldetik, beste, esango nuke, kirolek ez daukaten hori daukala, ez? Egun asko jarraian direla, ezta? Eta adibidez, itzuli handi batek 20-21 egun jarraian eskatzen ditu, orduan hori ez daukazu beste kirolekin, ez? Agian da egun konkretu bat, egun horretan agian izan daiteke eguna oso gorra, baina behintzat egun hori pasatu ondoren lehiaketa eguna bakarra da, ezta? Edo munduko txapelketa batean, ez dakit, saskibaloia edo eskubaloia edo futbola, edo dira igual bizpahiru asteko txapelketa bada, baina lehiaketa egunak ez dira inbeste, ez dauzkatzu egunero, ezta? Orduan desberdina da, orduan behar duzu mentalizatuta egon batez ere egun asko jarraian direnean. Eta fisikoki gogorra da, baina psikologikoki ere eguna joan, eguna etorri, egia da azkenan errutina bihurtzen dela, baina 21 egun hotel batetik bestera, orain hau bestea, trasladoak, ez daukazu esan nahi dut etapa bat bukatu eta era bat deskonetatzeko moduan, zeren etapa amaitzen duzu, eta bazoaz alik eta azkarren hotelera, masajea, errekuperazioa, afarian urrengo eguneko planteamentuak askotan bateratzen dira, bi arrau dago, haizea egingo du, bestea, da, 20 egun, 21, etengabe buruan hor darabilzu zera hori, lehiaketaren mamua ez dakit, baina hor darabilzu, ez da horan, hori alde batetik gorra da. Eta gustatu beharrekoa. Bai, gustatuta ere gogorra egiten da, pentsa, gustatzen ez bazaizu, hau nire lanbidea eta nik ez zait gustatzen, baina ona naiz honetan, ez da, horan, ona naizelako jarraitzen dut, baina berez ez zait gustatzen, ez da, hori, beste lanbide batzuetan egiten da, ez da, ez zait lanbide hori gehi gustatzen, baina, balio dut hortarako, eta, ondo ordaintzen dut, eta igual egingo dut, ez da, baina, txirrindularitzan, mentalitate horrekin oso gorra egingo litzateke. Berez tira gustatuta gorra, imaginatu, ez da, gustatzen ez bazaizu, gorra. Zer jaso duzu txirrindularitzari esker? Jaso, postasun asko, disgustuak ere dena esan behar da azkenean, eroriko 1200 kilometroko proba horietako batean, hasita berala eroriko bat izan nuen, eta mokorra edo kadera hautsi nuen, eta erorikoen, ez dut eroriko asko izan, egia esan, zorionez, baina izan dituan bizpahiru erorikoetan, egin ditute aberiatxoak, hautsiak eta horrela, orduan, alde batetik pozak, zeure helburuak betetzen dituzunean, badalako postasun bat, pasatu ditut ez dakizen bat hilabete, honi begira, sakrifikatzen, lana, familia, bestea, baina, bintzat, helburua lortzen duzunean, ematen dizu alako bake bat, ez da, alako, merezi izandik, ez da, eta hori, pozgarria da, baina, bestalde, lehen esan duena, lagunak ere bai, harremanak, oraindik mantentzen ditugun harremanak, hori ere mandit, eta, denbora pasare bai, ez da, nire egunerokoan, askotan lanetik irten, eta, pixkat lanean, egun altrebe xamarra izaten denean, horiek ere tokatzen dira, eta, bizileta hartu, mendi aldera edo bueltatxo bat eman, ordu terdi 2 ordu, eta etxera beste burua pixka bat lasaituta etortzen zara, eta horretarako ere balio du. Eta horren, gauza askotarako, batzuak onak, ez da izan ditu, beste batzu desainonak, denetik pixka bat, ez da? Baina batez ere onak, batez ere horretzapen onak, bai. Zan dizut, eroriko gutxi izan ditut, baina, izan diren horiek, hilabete, bilabeteko aberia, baina, ez dira, eta piku urtetan bizpahiru eroriko, ez da hain larria, ondo. Komentatu dugu, zerbitzu bideki, olako taldeetan ibilizea,
taldeka ere aldaketa txiki bai nabarituko zenuen. Bai, azkenan Ulman hasi ginenean taldea hasi berria zen, urte horretan sortu zen taldea, nahiko proiektu, politia zen, dena ginen adin berekoak, junior mailan denok elkarrekin lehiatzen elkarren aurka ibilitakoak, ezaguna ginen, eta, 18 urte genituen orduan beste garai batzu ziren, eta gero bidekira eta pasatu ginenean, 22, 23 urterekin, garaiak ere pixkat aldatu ziren, taldea ere bai, profesionalagoa zen taldea, helburu handiagoa zeuzkan taldeak, orduan, exigentzia ere handiagoa zen lasterketetan, azkenean 18-19 urterekin, genituen geure exigentzia bat bageneukan, baina ez zegoen konparatzerik 22-23 urterekin daukazun exigentzia horretara, ez da orduan presio hitza ez dakit egokiena den, baina 18-19 urterekin pixkat gozatzera eta ateratzen zara, eta 22-23 urterekin, talde handiago batean, exigentzia maila handiagoa, eta horrek askotan presio pixkat ere sortzen du, ez da orduan, desberritasuna alde horretatik izan da, gero gainerakoan, talde guztiek ematen ziguten bizileta, arropa, alde horretatik, etzen gehiagi aldatzen gauza, ezta? Baina agian hortik, ikuspuntu horretatik, exigentziaren aldetik, hor agian bazegoen aldaketa bat, bai. Ingurukoak ere animatuko zizuten eta, ez? Bai, familiakoak eta saiatzen ziren joaten lasterketetara, lagunak ere bai, tarteka, baina, ez da erresa, ez da, azkenean igande goizetan, goizean batzutan, goizean 9 herritan izaten ziren lasterketak, orduan, ordu eta lehenago gutxienez, joan behar zenuen lasterketa jokatzen zen herrira, eta horrek esan nahi du, 8:30 herri horretan egoteko, askotan, 30-40 minutuko bidea egin behar zen duela kotxez, eta, familiaren kasuan, egin errezagoa zen, baina, ezagunak, larun batean parranda egin da baldin maztuen, igande goizean, zure lasterketa ikustela joateko, zain txamarra izaten zen, eta, sakrifizio handi txamarra eskatzen zuen, orduan, gutxegotan joaten ziren, baina, hori da, batez ere hori, ingurukoentzat sakrifizioa suposatzen zuen, etxe inguruan baldin mazen, gerturatzen ziren, da errazagoa zen, baina behin, Bizkaia aldera, eta ordu eta 10 bideak ere izaten genituen, eta etzen bakarri joatea, gero lasterketa egin ondoren etxera bueltatu behar zenuen, eta gero astelenan berri lanera, orduan, etzen erraza. Pozik zaude egindako ibilbidea. Bai, esan dizudan moduan, niretzat denbora pasa bat izan da, hobi bat izan da, nik banekien etxera soldata ekartzekotan biziletatik baino irakaskuntzatik lehena bakarriko nuela, orduan, nik irakaskuntzaren aldeko apustua egin nuen, eta biziletan ibiltzen nintzen, nire denbora librea neukan horretan, eta nik ez daukat inongo penarik hau egin ez izanarena, edo hau egin izan banu, eta, baneukan igual pixkat pena ez dakit, ez aspaldiko ilusioa opor batzuetan alpetara joateko, ez da, 2008an joan nintzen lehen biziko aldiz lagun batzuekin alpetara, oporretara, lehiaketak egitera gutxitan, baina joan izan naiz, baina azkenean lehiaketa bat egitera joaten zarenean da joan, pare bat egun lehenago, lehiaketa egin, eta alik eta azkarren etxera itzuli, ez da, ez daukazu denborarikan lasai ibili, gozatu ibiltzeko, eta, oporretara 2008an joan nintzen lehen biziko aldiz, eta arrezkero baneukan, ez da, berriro ere itzultzeko gogo ilusio hori, eta, azkenan baiaz bete ahal izan nuen ilusio hori, baiaz aukero izan nuen alpetara joateko, eta horren, nolabaiteko desio hori ere baiaz beteta gelitu zen, orduan, ez daukat orain nola, hau egin izan banu eta bestea, eta ez daukat olako penarik, nik uste egindakoarekin gustora nagoela, beti daukagu zerbait gehiago egiteko nahia, baina, urrengo urtetarako ere utzi beharkoa zerbait egiteko, aldela bintzat orduan, alde horretatik konforme nago, bai. Eta guk ere elkarrizketa honetan utzi beharko dugu txirrindula ditzen pixka bat aparte, eta zu pixkat ezagutu zer ikasi zenuen. Bai, nik euskal filologia ikasi nuen, Gasteizen, eta, esperientzia oso polita. Bai, azkenean,
17 urterekin hasi nintzen, bueno, 18 bete nituen baia ikasketak egiten hasi nintzenean, eta garai hortan badakizu, baina gurasoen kontrolpetik edo ateratzeko desio hori egoten da, eta Gasteizera joan, da pixua eta lagunekin, eta bueno, nire kasuan bastak pixka desberdina izan zen, ez? Lehiaketak izaten dituen horrekin, ikasi, entrenatu, dena egin behar izaten nuen, orduan, sakrifizio handi xamarrak egitea eskatzen zuen horrek, eta orduan, etzen izan beste ikasle batzuek, joaten dira Gasteizera, lasai, parrandak egin, eta ikasi ere bai, eta denetik. Eta ni, parranda nahiko gutxi egiten nuen, baina, urtean hilabete bat edo izaten genuen, pare bat hilabete edo, libre xamarri biltzen ginenak, eta, orduan saiatzen nintzen, hango ostegunetan, eta, parrandak egin, eta, ondo. Alde hortatik, ni bintzat oso oroitzapen ona dauzkate, ikasle garaiaz bintzat, oso oroitzapen ona dauzkainik. Zergatik euskal filologia? Izan dituen nire zalantzak, ezta? Batetik euskararen mundua eta, gustatzen zitzaidan, irakasle izatea ere, aspalditik gustatzen zitzaidan, txikitatik, ezta? Eta gero zalantza izan nuen, euskal filologia egin, edo, IBEF deitzen zena, ezta? Kirolarekin lotutako, ikasketak egin, biak egiteko aukera izan nuen, baina, azkenean, euskal filologia aukeratu nuen, eta, pozik, hortik bideratu dute nire ogi bidea, eta, alde hortatik, ezin ez kexatu. Irakaslea. Bai, hori da. Nun. Horten Deban. Nero. Eta gustora, pozik. Urte zute aldatzen zua. Ez, urte askotan egon naiz, behasainen lanean urte askotan egon naiz, eta horten Debara. Aukera hori izan nuen, da, egokiagoa iruditu zitzaidan, da, ondo. Zer musika entzuten duzu? Hori galdetzen diatenean, kuriosoa da, baina etiketaren jartzekotan, beti euskal musika, ia beti. Kanpoko musika oso gutxi entzun izan dut, ez dakit motiba zergatik, ez da hizkuntza kontua, ez da, zergatia ez dakit, baina askotan musika, ni nera bezaroan hasi nintzen nola musika entzuten, ikastolako lagunekin, eta garai hartan, zuk igual etzen dituen ezagutuko, baina kasetak eta baziren, eta elkarri pasatu, eta grabazioak egin elkarri, eta hola ibiltzen ginen, eta horra, gure artean kuadrilan ere, beti euskal musika entzuten genuen, eta, kontzertuetara eta beti euskal musiketara joate ginen, baina ez nuke esango musika konkretu bat den zalea naizenik. Hau da, nik oraindik kotxean, CD-aren kartutxera horietako daukat, eta hori irikitzen baduzu harritu egingo zinateke, ez da, baduzkat trikitisako CD batzuk, gozategi, eta, beste trikitilari batzuenak, gero baduzkat, metal zalea ere izan naiz, bastakit, Zutagar, bere garaian, berri txarraken oso zalea izan naiz, baina aldi beran dauzkat, Eskorbuto, La Polla, Ertzainak eta Zikatrizen ia CD guztiak, orduan, egunaren arabera, jar dezaket Eskorbutoren Antitodo, lasai asko, eta hurrengo egunean, gozategiren azken diskoa, ez da, ez dakit, denetik esaten dut, baina denetik euskal musikaren barruan, baina jorratzen ditu, gustatzen zaizkit, musika mota desberdinak, ez da, rockeroagoak, lasaiagoak, alaiagoak, garratzagoak, ez dakit, egun momentuaren arabera edo bat edo beste aukeratzen dut. Zezalotasunen duzu, zer gustatzen zaizu egitea? Azken aldeontan denbora gutxi izaten dut horrela zaletasunetarako, eta, zaletasun nagusia esan duzela kirola egitea da, ezta? Eta kirolean, bizikleta asko egin izan dut, baina, mendia ere desente. Bere garaian, txirrendularitzatik aparte, bizpahiru urte egin dituen, mendi lasterketetan ere, eta horrek, gaur egun ere, gustatzen zait mendira joatea, eta, mendian ibilaldiak egitea. Orduan, iaz hasia baten asmoan neukan, Alpetara joan nintzena, mendia ere egiteko. Gero horkatilako bihurri xamar bat edo egin duen. Bihurria, gaiztoaz esateagatik, ez da? Ze oraindik ere hor nabil, guztiz osatu ezin da. Eta horregatik, ezin izan nintzen mendia asko joan idaz, baina, gustatzen zait mendira joatea, eta, mendian korrika pixkat eta egitea, eta, biziletarako moduan ez nagoenean, denbora gutxiago daukabenean, mendia egiten dut, horrean, mendia, baina gero kiroletik aparte, gero egia da, kirola ikustea asko gustatzen zait,
eta txirrindularitzan batez ere, errepideko lasterketak parean tokatzen direnak gustatzen zait ikustea, saiatzen naiz Pirineotara edo Frantziako turra ikustera joaten, urtero ez, baina asteburuetan edo tokatzen bada, edo lanetik ihes egiteko modu baldin badukagu edo joaten naiz, baina batez ere oso zalean naiz ziklokrosa. Asko gustatzen zait, eta neguan, saiatzen naiz alik eta proba gehien ikusten. Eta hor, txirrindularitzatik eta kiroletik kanpora, bertsolaritza gustatzen zait. Bai, bertsoak entzutea, eta bertso saiotara joatea eta gustatzen zait. Bai, saiatzen naiz joaten. Eta gero, oso noizean behin, idaztea ere tarteka gustatzen zait. Baina, oso noizean behin didodanean da, urtean, 3-4 aldiz bakarrik jartzen naiz idazten. Gero egia da, idazten dudanean, ondo pasatzen dudala, eta kontxo hori, earki pasau diat, ez da esaten nire buruari, baina hori, ez naiz jartzen, zergatik? Ez dakit zergatik, ez da? Beste zergatik batzuk ditugulako. Bai, hori da, edo, ez daukat momentu horretan zer esanik, eta ez naiz hasten, eta gero hasten naizenean, agian oso ondo gustura pasatzen dut, baina hori, pasa ditzaket lasai asko, 7 edo 8 hilabete ezer idatzi gabe, gero agian jarriko naiz zerbaitekin, ondo pasatuko dut, gero agian pasa daitezke beste 2-3 hilabete ezer idatzi gabe, orduan, da, ez dakit, nik oso barruan daukadan zaletasun bat, baina oso barruan, oso gutxitan ateratzen zaidan zerbait, baina, zaletasun mugan, izan daiteke. Bukatzeko nire nuke hau amaitu nahi, jakin gabe zentzuriak, zure kezkak, zure mugimenduak, zure amesgaiztoak, zer kentzen dizu loa gauetan. Gauetan loa kendu, aspaldi honetan lo gutxi egiten dut, baina, berandu goiratzen naiz, goizean goiz jaiki, orduan egiten dudan loa nahiko sakona izaten da, baina, bastakit ez, daukagun gizarteak ez, azken aldi honetan, bastakit ez. Garaiak aldatuz joaten dira, hori beti izaten da, baina, gauza batzuetan onerako aldatzen dira, beste batzuetan okerrerako. Eta hori dut denetik, ez, daukagu mundu globalizatu honetan, agintea daukatenak gero eta gutxiago eta gero eta aberatsago bihurtzen ari dira, eta gu herritar xume arruntok gero eta behartsuago, ezta? Azkenean, hori da daukagun sistema, gustatu edo ez, eta horretara egokitzen asmatu behar dugu, ezta? Borroka baina egokitu ere egin beharko dugu, geure onerako, ezta? Eta hori ikusten dut, ez? Gaur egungo gerrak, kapitalismoak, ez da, diru asko ekatenak gero eta gaio irazten dute, eta, entzun besterik ez dago, gaur egun ematen dituzten datuak, ez da, banketxeek, irabazten dituzten dirutzak, urtetik urtera dirutza handiago irabazten dute, eta, lotxari gabe esaten dute gainera, ez da? Iaz baino, ez dakit zeman milioi gehiago irabazi ditugu, ez da? Eta nola irabazi dituzu, gure kontura, ez da? Eta hor, lotxari gabe eta aurpegira esaten dizkigute datu horiek, ez da? Baina segurazki horiek gu baino gueto lo egin gaute eta gu baino lasaiago lo egin gaute, ez da? Bitartean guk, hortxe, alden moduan bizi iraun eta, saiatu alik eta erosoen bizitzen, baina ez da erresa. Eta horan, ze etorkizun izango dugun, horrek ere kezkatzen zaitu, ez? Gure ondorengoek zer aurkituko duten, ez da? Ze gizarte utziko diegun, ez da? Orduan, gogorra, ez da, garai batean, parranda egiten genuen eta, etxera lasei bueltatzen ginen, ez da, parrandatik etxera nahiko lasei bueltatzen ginen, baina gaur egun, nik dauzkat inguruan eta, alabak eta seme-alabak eta dituztenak, eta, parrandatik etxerako tarte hori, kezkagarria izaten da, ondo iritsiko ote dira, laguntzari beharko ote dute, eta... guk geure garaian, ez dakit, ez, garaiatan ez zegoen gaur egun adina autobus eta tren zerbitzu, eta, autoestopa, askotan egindakoa gara, eta gaur egun, autoestopa oso nik jenderik ez dut ikusten, baina imaginatu gaur egun autoestopa egiteko, fidatuko ote ginateke autoestopa egiteko, ez da, entzuten diren gauzekin, lasai egingo genuke autoestopa, hartzen gaituen pertsona horrekin fidatuko ginateke, baina gure garaian etzegoen kezka hori, ez da, egiten guen autoestopa, eta ez azpeitiatik askoitiara joateko bakarrik, ez dakit, Elgoi Barrera, edo, urrutia hori iristen ginen. Hori da, eta iristen ginen, eta lasai, eta gu, eta gure gurasoak ere jakitun ziren, ez da, autoestopa egiten genuela, baina
Ez zegoen, lasaitasun hori baztegoen, ez da? Gaur egungo gizartean, zoritxarrez, lasaitasun hori ez daukagu, ez da? Horan, arazo asko dauzkagu, edo, frente asko dauzkagu, ez da? Bateko, Palestinako gerra, eta, gauza asko dira, ez da? Horiek guztiek, ematen dute zer pentsatua, eta ez da ondorengo gizarte utziko digu, kezkatzeko motiboak ematen ditu, ez da horre guztiak. Eta lasaiago beste ginen. Ni uste desberdina zela, ez da? Lehen, pentsa, ez da, gaur telefono mugikorrari etengabe begira gaude, ez da, etengabe potxikoan, etengabe leku guztietan begira, eta lehen garai batean, telefono finko bat besterik ez zegoen, etxe bakoitzean, eta elkarrekin komunikatzeko, telefono bakarra geneukan, eta horrela moldatzen ginen. Esan dut, nik orain dela 25 urte mugikorrik ez geneukanen, ez daukat sentsaziorik, ez dakit, zerbaiten faltan bizi gote ginen, edo moldatzen ginen, eta egia da, telefono mugikorrak beste abantaila batzuk ekarri dituela, hori ere ezin daukatu, baina abantailak moduan, desabantailak ere ekarri ditu, ez da? Orduan, niri gaur egunean, ez dakit, baskari bat, edo kuadrilako baskari afari bat egin, eta bakoitza bere kaxara mugikorrari begira, elkarren artean hitz egin gabe, tokatu zezkit horrela ikustea, eta esaten, ostras. Ez dakit, elkartu zarete bazkaltzeko, eta zaudete bakoitza bere zuen burbulatxoan sartuta, bere mugikorrean, eta zera ematen dit, gure garaian pentsa ezina zen horrelako zerbait, ez da, elkartzen ginen, aurrez aurreko komunikazio hori, gero eta gutxiago daukagula, eta komunikazioa, distantziala egiten dugun komunikazio hori, gero eta gehiago egiten dugula, ez da, eta orduan, bere alde hona izango ditu, alde txarrak ere desberdina da, ez da, orduan, horretara ohitu gara, eta gaur egungo gazte eta umentzat, hori ohikoa da, ez da, horrekin hasi dira, orduan, beraiek hori berarentzat normala da, eta guk ere, naiz eta normaltzatez hartu, egokitu egin behar izaten dugu hortara, ez da, azkenean, gizarteak eta egungo zerak, bultzatzen zaituztelako, ez da, horretara, orduan, hori da, gauza batzuetarako hobetu dugu gizarteak, beste batzuetarako nik uste dute okerrerantzoa zela, baina, horrela da, ez da, aldela saiatu, gauzak aldatzeko borroka egiten, eta geure aletxoa jartzen ez da, albaldin bada. Gure aletxoa zuk jarri dezu gaukoa honea etorrez, beraz, bakarrik zesango dezut, mila esker, zuri Eugeni, lehenengo aletxoa, elkarrezketa egiteko lehenengo aletxoa, eta garrantzitsuna, zeu jarri zenduelako, zeuk komentatu zen idelako aukera hau, eta horretik, ni erabat eskertuta, guztiz eskertuta, emandako aukera honengatik, eta oso pozik, gaur ona etorri izanagatik. Hori da, ziur. Bizarreko diego, agur bat gure ikuslei. Hori da, agur eta beste bat arte.